izotzak zuritu duen Euskal Herri honetan barrena Euskalduna jauregira etortzeagatik. Izotz ondoko eguzkia ikusteko aukera izango dugu zalantzarik gabe. Egia esan, pixka bat impresionatu egiten du honek, ezta? Zer nolako komunitatea daukagun. Sarri askotan esan izan dizuet, Euskal Herria Bilduk neri zerbait eman izan badit izan dela, komunitate batera parte izateko pertenentzia sentimendu hori bizitzan gutxitan gertatzen den hori, eta oso arro esaten dudala ni Euskal Herria Bildukoa naiz. Baina gaur hemen, aulki bat utxik dago. Gure komunitateko lagun bat joan egin zaigu. Irribarrea ahoan borrokatu zuen pertsona bat. Batzutan irribarre gaiztoa ere bazuena. Baina borrokatu zuena, iesa zuten pertsonen eskubideen alde. Borrokatu zuen Euskal Herria. Ba bai, borrokatu zuen Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpora. Eta izan zen Bermeoko alkate ordea, eta izan zen Bizkaiko aldun nagusi gaia eta batzarkidea, eta izan zen lagun ona, eta izan zen herribarrea galtzen ez zuen pertsona. Eta guk guztiok egun hauetan bera oroitu dugunean, jarri duguna izan da maite genuen pertsona bat zela, maitasuna ere, oso garrantzitsua delako politikan. Josu Unanue, berriro etxalo bat eta omenaldi handi bat.